elkarrizketan Xabier Etxeberria eta Ainara Azpiazu. Gadokin. Bale. Hemen elkarren, Iñakik irazizun... Beka. Beka. Aurten eman indiatenei. Komiki bat iteko. Zorionak. Bai, pozino. Eta zer dana marazkila eta geho jasuk. Bai, umiantzako ingoet, baina pozino eman diatelako egila esan. Ja, egila esan, beka horiek martxan jarritu honetikan, bestelare pixata izan hola indarra hartzen Xabirioegatik nahi zuzen ere lehen komentatzen gara. Xabirioikoan festana eta nik uste ospatzeko dela Xabirioiek iten lan azkenen urtetan, baina Xabirioien ondoren ere diruz laguntzia marazkilari jai Bai, literaturan eta beste arlo batzutan aspalditu daude. Egia esan, logikoa iruditzen zait eta marrazkilari bezala novela grafiko bat aurrera atera nahi izatea bestela eromena da. Gero, dena dela, jendiak pentsatzeu, nire askotan esate, liburu asko kinta zabiltza eta pentsatzen uste tibal, diruz parrastaka gabiltzala, liburu bat eta zula gomen, han komiki bat, ez dakiz zer, eta baino egia esan, komikila, adibidez, komikitkan bizitzia, da unikornio arroxa bat topatzia. Eta euskaraz eginez, ondikan gehiago. Argitaletxeatean gaut, argitaletxetaz gaskitzen gozen nahiko egite dute, baina ezin da konparatu gure merkatua eta Frantziko merkatu esate bateako, eta han orain zegoena. Karo, hombre, nik uste hemen da onarazua ere bada ez dagoela komikizalitasunik. Horrek ere ekartzen du beste zea asko. Nik ama Frantzin jaioa nun, esiliatu egon zielako, eta hori dela eta, joera asko eukizun beak ere, olako gauzetako, eta beti muga pasatzera, eta claro, beste gauza batzuk ikusten dian. Orduan, netzako ere komikiarena nahiko gauza naturala izan du da, igual nire kasun, ustet zala, artea egitea gustatzen zait, historiak kontatzea gustatzen zait, logikoena da komikiak egitea, eta pixka bat nire ibilbidea nahiko naturala izan zen, konturatu nintzen arte, igual etxian jaso nuna, zentzu hortan oso modu naturalian, gero euskal gizartean etzegola olako irakurtzaletasunik, edo, batzegon pixka bat nitxotuta edo esango nuke. Bai, gu gure garaian, pesatzen zuk ere, azkenian, Tintin eta Asterix, hitz potolua, eta gero Mortadelo, Filemon, eta horrelako, baina azkenean gero jendiak pentsatzen umientzako bakarrik handela. Bai, hori da. Eta horren, gero ja ikusten zaituenean, edatekin komikileak, lehendikan frikazo zedalma kasu, baina uste hori ere pixka bat kontestu honetan bereziki gogorra egiten dela, iruditzen zait, marrazketa haurtzaroarekin lotzearena ere gauza badela, hemen gertatzen dena beste toki batzuta baino gehiago, iruditzen zait Frantzian ez dela inbeste gertatzen, eta artistikoki mundu bisualarekin zabalagoak edo direla. Iruditzen zait hemen bereziki gerala, komikia lotzea gauza infantil, eta iruditzen zait, ez dakit, nire irudipena da igual. Ni ja zarra guan ez, zarra naiz. Eta kontuatzen ez pixkatzea, behintzat egon dela garapen bat alde hortatik, azkenengo urtetan bada hola, lehen komentatzen nahi ginen, komikila eta eleberri grafikoen arteko ezberdintasuna nahi pixkat posturo guai iruditzen zait, hitz horiek. Da niri etzaien bate gustatzen. Dani Fanori etzaio bate gustatzen. Adibidez, dana komikila da. Baina egia da, eleberri grafikoen label berri horren barruan sartzean historia asko, pixkat egin dela hori baita ere, hain zuzen desaten eginan agatikan. Komikila, gaztetxo eta umientzako lehenoko TVO bezala emantentzea eta eleberri grafikoa gai serioak, edo erotikuak, edo beste batekuak lantzeko, eleberri moduan, ez? Hori pixka literaturan gertatzen dena, ez? Gauza beha da, ez? Zuria, ez? Utzia salari eleberri grafikoa da, eta beste batzuk joan marrazki beratuko ditut, pixat umiena, ez? Baina... Baina...
bueno, nik uste orain eleberri grafikoak eginduna da, hori zabaldu eta beste publiko batzuk ere hurbildu ahal izatea, ez? Eta igual leno hemen ere oso lotua zegoela komiki franko-belga edo Asterix eta Obelix Tintin, ez? Estilo hortako komiki gintza, eta niri adibidez genero aldetik emakume askok esan izan didate, komikia horrek ez dauka interesik, baina, klaro, zergatik ere, historia oso konkretu batzuk izan direlako eskuragarrien egon direnak, eta nik adibidez ustez emakume baten lehenengo komikia eskuartean izan nuna, igual ja eukiko nitu 25-26 urte ordurako, eta nahiko zarra nintzen ja, ez? Osea, edade zar bat da ez hautzeko, eta niri hor bai irikizitzaidan, Rosalie Blumekin adibidez. Rosalie Blum. Zautzezu? Bai. Nik uste eta aurrenengua gogoan daketen iragurri izan eta esatia, ze pasada, Persepolis, ez alda, Martxan Esatrena, eta da baita ere, txuri beltzien, eta, gaia gorra, biografikoa, Iraneko, eta da pasada. Ez da oso virtuosoa ere estiloa. Baina ez da izan berrik. Ez badakit nik ere, baina esan nahi dut hemen jende askok lotuko luke. Ze hortan ere, ari naiz hemen egurra ematen Euskal Herriari, baina iruditzen zait oso gehala virtuosismoaren eta oso estetika konkretu baten. Ez ondo marraztea da, niretzat adibidez Persepolisen txuria eta beltzarekin egiten duena, nahiz eta oso trazo simpleekin egin eta oso zaila da egiten. Eta igual eman dezake oso erresa dela hori egitea, ez delako bereziki hori virtuosoa, edo naturalista bere estilo.